Lo eskasez, arrausika, bikura goiz hartan, plantxunera otoitz egitera abiatu ginen aizpa eta amarekin. Akiduraz, ez nintzen zutik egoten ahal ere. Ondorioz, bizkarrez armairu dirdiratzen ibili nintzen. Ez hitzaidan irudi joanez hila zenik. Gauezko bideek egunaren irrealitatearen oinarria desesperatuki agerian uzten zidaten. Alatan, kutsaren barnean, joanez plantan baketurik atzeman genduen, igandez apaindua, konderaka aurrean bikatzen eta lehen auzoak elizatik katrelan espreski karri gurutze zilarrastuna buru gainean erortzear. Gorpuzkeran, belaunaldi baten garaitu ezintasuna oraino irakurri nuen, eta bezperako hotzikara ezeak soina daldarazi zidan berriro. Gure aitzinekoak horrelakoak ziren, zapaldu ezinak, beren zozo airearekin, apailakuntzarik gabe pairatu 1.000 ertzuretatik bizirik atereak, ausarki jatea eta edatea zaritzat zeukatenak. Izariz, kanpoko fedea ezarri zuten gauzen eta egituren progrean, fedea laber handiki eta eskolatuengan. Amodioz eta gure onerako dena purtsa galtzera utzi zuten arren, hain zuzen ere horregatik garai erizinak. Joanezen azken hitzak, ardiak sartu tuzka, izan omen ziren. Ezindurik ere zaharrean laneko errabiak zur eta lur aldatzen ninduen. Hemendikat, Joanes, Mongoliako estepetako hartzainak lagun, Josafateko soroan ardika lehiatzen ahalko zen, semearen egunerokotasuna trabatu beharrik gabe. Ez oto zen, Mongoliako umei kontatzen zitzaien bezala lana bururatzean plantxunera berrizitzuliko. Baina iso, bagenekien zehazki, zergatik ez genuen hilen berpistean gehiago sinisten. Gazna bedi izarrezne, betierako loan ere.